ni sentimenduekin jokatu dut, ez? Beti politika gero nahi dut egan irakurri egin dut eta entzun dut eta hori bili naiz, baina nik ez da izan politika, nik uste dut sentimenduak izan direla. Nire ibilmoldeakin benetan euskalduna sentitu naiz eta gozez izan naiz, ez, euskal mundu hori sekatzen, ez, beti ibili naiz eskonta ezker, eta azkenean bilatu du nire euskal mundua, nire nunbait borroka bat izan da mundu hori bilakatzeko, ez, nire bazarritikan frantses munduan hor trufatu eta hor pixka bat galduta ibili naiz, eta nire benetako nortasun euskalduna atxoman dutelarik, benetan identifikatu naiz haiekin, ni bat egiten nuen haiekin, ez. Eta nire ama beti kontatzen zutzetan, gure etxean beti gorde izan dugu jendea gure etxean, garai hartan ere bai. Ez, amak errandu beti, gure etxea beti jendez beteta zen atea beti idiki behar da, nik ere gauz berdina egiten dut. Baina ez da izan, bai politika bada, bai euskalduna ginela, baina nahi dut erran ez naiz politizatua izan, nik gehiago zen sentimenduak. Humanoki, ez, humanoki sentitzen nun, lagundu behar nitula, lagundu eta gero parte hartu ere bai.